Kaixo, goiaz. Zama usaude? Bueno, urduri. Nola ikusi duzu urtebetetze jaia? Ondo, polito, ez da? Erantzukizun asko sentitzen duzu? Bueno, aburtxo bete. Bueno, zer ateratzen duzu hemendik? Bueno, ni apurret nator errepikatzen, esan dana, ez da, azkenean, bueno, inguma sortu zanetik, Iñakita Prudenen hasitxuren baten moduen, eta... Ai? Gertuago jartzen zaitut, eta listo. Bota. Hori, inguma sortu zanetik, Iñakita Prudenen hasitxu baten moduen, eta Grausune, Karmel eta Marijek indeurana da orain arte demostrau euskeraz zientzia egin aldala eta badagoela. Orduen hori bildu egin da inguman eta ni testigantza hori hartzen dut eta oin aldarrikatua egingo da zientzia euskeraz egin aldala, bai aldain kalitatezko zientzia euskeraz, baina berriro goaz lehen komentatutakoa, azkenean kalitatea ez da nabarmentzen dana. Puntuak eta horren inguruan ibiltzen da, eta hor kausa da zientzia non gelditzen da. Karo. Zan behar nizun, baita ere azken finean ikusi duguna da komunitate bat dagoela. Hagen ez oso neko genuken baizintekenkoa, aipatu dudalako ez delako kolaboraziorik egiten burbuiletatik kanpo, baina egon badago, eta euskeraz zientzia egin daiteke. Bai, eta demostra da, eta, Juan Ramon Etxebarria bota zegoen beraun momentuen, eta, beste gauzitxuet, zu kontaz ostezuna gainera, eta asko ustez aztela kontaz ostezulan, berak esaten dugu, unibertsala dena, zientzia unibertsala izakeran, Jesus. Tiratuko dugu. Azken apurtuko dugu. Ja. Zer da, urtebetetze jaio bat gainera 25 urteko pertsona batena, ez baldin bada dira gauzak apurtzen, ez? Ja. Bai, unibertsala dela hizkuntza guztietan hitz egin daitekeena. Eta zientzia azkenean unibertsala da, eta euskera hizkuntza bat. Claro. Ezin baldin bazu euskeraz azaldu, ez da unibertsala. Bai, hori da, eta gero beste pertsona bat aipatzearen ikergazten entzun genuen Juan Carlos Moreno Cabreran hizketaldie eta esan zegoen esaldi bat asko gustazazten bai, berak esaten zegoen zientziaren hizkuntza ofizialak ezagutza matematika eta logika direla. Besteak imposizio bat edo direla. Bai, azken finean metodologiak gain nola saltzen dituzun gauzak edo zein hizkuntzak balio beharko luke. Hori da. Baita ere, aipatu egin da, eta gainera zuri gelitzen zarela orain ingumaren esku dokumentatzen datuak egotzen eta bar, aipatu dute bakardaderen ideia, baina jakin dezazuela hemen gaudela. Ez gaudela bakarrik, hau lanabez kolektibo bat da, abentura kolektibo eta oso soroa da, baina egun denaz oso soroa da. Gau berriak zara egindik ez dakizu, baina jakingo duzu denborarekin. Baina baita ere askotan aipatzen duzue, beharrezkoa dela foro bat sortzea, ez? Bai, azkenan nik uste dut elkarlanean ere badagoela zer egin eta laguntza hori konpartitzeko, adibidez, komenta duguna bat emaino gai hauten, erakundeak beraien artean elkarlana egitea eta gu atzetik ibili beharrean beraie bere produkzioa neuri bidaltzea edo, gaueko neuri bidaltzea asko lagunduko zegoen, bai euskerazko zientzian egunerak eta kalitatean eta baliogarritasunan eta ematen den biziora kanpora begira horretan bai. Eta, esan behar dut, bakarrik Marija asko molestatzen dutela egunero, baina esan behar dut, lankide oso ona. Eta momenturen batean horrela beldin bada, abizatu dielzadazu eta konka botako diet, Baita ere Kataluniatik ikasi dugu, Jorrensek ekarri diguna, eta esan uste nuena baino parekoago daude kezka horiek, eta agian hortik baita ere ikasteko daukago, ez? Zuk nola ikusi duzu? Nik eskertze dut zute Jorens emandako hitzaldie, eta bai, ni bai horrik uste dut ez
parekotasun batzuk oso garrantzitsuak, eta gero bai, igual emandozkuz pista batzuk nondik tiratu edo zer egin edo hurrengo pausu horiek ere bai. Azkenean ez dakite igual inguma mendik aurrera apur bat aldatzeko, eta, bueno, ja okin dugu ideiaren bat, datu basea portxu bat aldatu eta behatoki bat. Izan ere, zuekin hitz egiten, bai Marijekin bai zurekin, zuek daukazuen ideia hori edo grina hori edo elmuga edo behintzat hurrengoko geltokia, zeren geltokia oso luzea izango bidea luzea da behatokiaren ideia, ez? Bai, ideia hori bada, ikusi dugu ingumako datuetan eta holan isla bat ematen dana, gaur egungo testu inguruen argazki bet edo ez dakitzelan esan, eta, bueno, momentuz hori, grafiko batzu dauz, baina nik uste potentziala dauela behatoki baten, eta sostengatzen den behatoki baten bihurtzeko bai. Bai, nola esan genuen metafora? Bai, eteko eta apunteta. Bai. Inguma izpilu izatetik iparrorratz bat bihurtzera bidea edo. Bai, komunitatea bera ezagutzeko, euskal komunitate zientifiko tekniko hau bere burua ezagutzeko eta erabakitzeko norako nahi duen, ez? Ez bakarrik txek batzuk, baizik eta komunitatearen egiturak eta ulertzeko. Bai, hori da. Bale, lan gusten dizugu, baina ez bakarrik zuri, esan nahi dut atzean proiektu oso bat dago, eta esan dizu dena, bakarrik sentitzen baldin bazara, ez edazu, eta emango dietu tokio bat. Onarte heldu gara gaurkoan, gure festa hau ingumaren urtebetetze jai honetan, eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko baita ere antolaketa lanetan ibili iratietan gu laguntzen, eskerrik asko zuei etortzeagatik, zuen parte hartzeagatik, eta ziurrezki elkar ikusiko dugu beste sarau batzuetan, gogoratu gaur hasten ditugu udako ikastaroak, aurretik hainbat aste ditugu oso intentsoak talde osoarentzat, oso interesgarriak ditugun jardunaldiak, animatu parte hartzera, eta ziurrenek bidean ikusten jarrituko dugu, zeren euskal komunitate zientifikoa egon badago, bagaude, existitzen gara, eta gainera oso moloiak gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko.